Zaila da, baina lortzeko lehendabizi sinetsi egin behar du. Sake pozoitsua eraman Aritzek. Eta hortxe bukatu da norgehiagoka. 22 eta 17. Bi aurre kanporaketa gainditu behar izan ditu Mikel Idoatek. Gainera oso denbora tarte laburrean jokatu beharrekoak biak eta biak gogorrak. Lehengoan 300 eta 20 pilotaka izan ziren, eta gaur ere 200 eta 69 bai. Bi partida gogor jokatu behar izan ditu, lehendabizi Merino bigarrena eta ondoren Aritz Lasa kanpoan utzi ditu, eta beraz eskubide osoz izango da Lauterdiko txapelketa nagusian dator. Hola jarri zuten eta ez dago zer esaterik. Hasian oso nekatuta hasi naiz, igandeko partida den batez tentsioa eta pixat gogorra izan zela nabaritzen zen, eta atzota gaur nahiko honetatuta ibili nintzen, baina irabazi dugu, asko sufritu dut, fisikoki ondo aurkitu naiz, baina pixkat nekatuta txispakin nengon, baina hankak ez ziren oso ester joaten, baina irabazi dugu dela garrantzitsuena eta oso pozik. Partidu gogorra izan da eta gora bera asko izan ditu, 48 hasi zara aurretik, gero berriz ere alde politia lortu du Aritzek. Behar bada ez du bere maila eman gaur, behar bada orduri, beti esaten duzuen lehen partidu horrek sortzen duen presio eta ikara, kontua kontu oso gora beratxo izan da. Nik uste dut partida politia izan dela, ez? Ez dakit bere maila eman duena ez, baina nik asko sufritu dut. Uste dut hasieran ondo hasi naizela, gero epaileak gaizki eman du buelta, honazti joan, biparetako eta eta berari eman dio, baina hor gero sake hartu dit. Berriz ere errestoan oso gaizki hasi naiz errestatzen. Zenaldian gaizki errestatzen egin ez, baina gero beldurrak kendu dut, esan dut pilotari eman barri nola errestoan, eman diot. Ez dit saketik beste tanto bat gehiago eman, eta azkenean esku sufritu zamagita zazpin ninduan uste dut, eta gero buelta mantuz partidari, eta gero huts batzuk egon dira, aukera batzuk izan ditut tanto egiteko eta ez dut egin, eta bera hurbiltzen zen, baina azkenean irabazi dut, eta hori da garrantzitsuena eta ilusio gehien egiten didana. Pozik, koste egin zaizu asko, bi partidu jokatu behar izan dituzu esan da bezala denbora gutxian titular moduan aurtengo txapelketa nagusian izateko, baina hor zaude eta denbora askori gabe nolabait ere osatzeko eta buelta emateko nekeari datorren ostiralean Lekunberrin final 16-enak Asier Olaizolaren kontra. Ez, 7 egun eta 3 txapelketako 3 partida. 3 partida gogor, ez? Nik uste dut gaurko partida eta ostiraleko partida beste dozein txapelketetan final 8-denetan edo 4-denetan egon altzen partida bat da. Eta orain 7 egunetan 3 partida nabaitzen da nekea, zin izango dut gehiegi prestatu partida hori, entrenatu, eskantxetu barra daukat, baina hola tokatu da eta ez dago besterik. Disfrutatu dena eman, eta oso ari gogorra, joko puntu osoanean dago, baina saiatuko gara irabazten eta irabazteita daukadan.